Bidaia eta leku guztietan zer ikusi nuen. Liburutegiak batzutan handiak, beste batzuetan txikiak. Eta pentsatu nuen, mamer, zuk zer egin dezakezu jendeak liburutegiak hobeto ezagutzeko? Liburutegi automatikoa jartzea. Automatak izango ditu nire automatak. Liburutegia? Bai? Liburutegia? Petxoko liburutegia? Nola? Pons handeriñoa? Naiz! Paso zara pons? Bai, mamer eta pons. Bai. Mamer tapon. Bai, Eusko Jaurlaritza nato? Eusko Jaurlaritzatik nato? Zure egitasmoa ikusteko irrikaz nago. Nola Eusko Jaurlari? Ez. Bai. Ez da posible. Ez da posible. Karate konbentzio batetara noa, nire ametsa da. Beraz azkar mamerta, Baduzu, arratsaldean erakutsiko dizkizun ni. Arratsaldean, ezinezkoa da, mamerta. Eserita! Zutik! Eserita! Santurik ez, hori beste gauza bat da. Zutik! Orain salto! Liburutegi automatikoa egitea. Lala, liburutegi matematikoa? Ni beti nahi matemaite izan ditut matematikak? Badakizue, misterioa da. Bi lau, baina lauken lau? Hiru bakarrik? Bueno, 3 liburu eta 3 pelikula, edo 2 pelikula eta liburu bat, edo 2 liburu eta pelikula bat. Esan ozenkiago! Liburutegiko txartela! Liburutegiko txartela! Liburutegiko txartela, ez daukat? Margarita, ez da zer gertatzen! Hemen daukagu automata bat! Este zara perdido! Maitagarriak! Bajo el mar, itxasazpian! Hemen ez gaituzte frigitzen, hemen ez gaituzte afaltzen! Gu hemen posibizikera, itxasazpien, pere, gurekin ona, gurekin jolaste bajo el mar! Margarita, bibi! Hong Kong. Hidrogel, va pasar ahí. Himalaya, historia, Hitler, hizkuntza, hockey. Ho Chi Minh! Tutu. Bai! Super humor. Hauek bai dira, Fifi eta Zape, nik ezagutzen dut. Eta Morenoa, ezagutzen Maninov, Stravinsky, Ives, Swarovski. Ze polita! Swarovski! Gustatu zaizu hori proiektua? Zueri asko gustatu zait, izatea errobotak, pixkat alaitzen liburutegia eta dena azaltzen duen dauden gauza bakoitza. Hoi asko gustatu zait. Baina manik agatu, Agur.